2000 prestakuntza orduko erdi mailako instalazioa eta altzari hornikuntza zikloan, mekanizazio, muntaia eta kabera prozesuaren bidez, arotzeriako elementuak zurgintzako eta altzarigintzako egiturak instalatzen ikasiko duzu. Beti ere, produktuen kalitatea eta laneko arriskuen prebentzioa eta ingurumen babesa bermatuz. Kaixo, eneko deitzen naz eta instalazioa eta altzari hornikuntza ikasten ari naz Barakaldo LH ikastetxean. Batez ere, praktikoa den ziklo honetan honelako jarduerak egiten ditugu. Bigarren maila lan kontratorekin eta soldata baten truke formazio dualean egiten ari naz. Nik Barakaldo LH eta zuk?